Ongi etorriak udagoieneko ostera egan, ze amaizeko kideak hemen Aiora Renteria eta Piti, ongi etorriak. Kaixo, ongi etorriak. El Pobaleko Burdinolan gaude, Muskizen. Horrelako toki batean jotzen duzuen lehenengo aldia da? Bai, ez dugu, lekua flipantea da, ez? Azkenean, gero kontatuta gainera, hemen ere pelikularen bat egin dutela eta horrelakoa, flipantea da, ez? Eta oso ezberdina, bai, azkenean kontzertuak eta salatan antzokitan egiten ditugu, eta horrelako leku polit baten egitea, gozada bat, esperientzia barri bat, ez? Nolako egin zaizu esperientzia hori, zena beroa hotza edo kostatu da, ez dakit, akustikagatik edo? Hasieran ondo, gero hotza sartu zaigu pizkatxu bat momenturen batzuetan gorputzetik, ezetasuna handia dagoelako, baina eskelekua ikaragarria da, eta eduki dugun ekipoakin eta gustora, ez? Bai, ekipo handie, bai argiekin eta soinuarekin, eta dana prestaten, oso ondo, oso gustora. Holan gauzak errezak egiten dira, ez da ez kostatzen. Aitu ditugu betiko kantak, esan daitezkenak ja, eta azkenengo diskokoak ere, 10. diskoa zuentzat, Atera zenuten, bira nahi zuzen ere, kanpoan ibili zineten, apur bat Berlinen, Amsterdamen, eta Euskal Herrian buelta egiteko ere aprobetxatu zenuten, aprobetxatu izan zenutena. Bai, justo azkenean Euskal Herriko hiriburuak egin genituen, eta kanpora irten ginen, Berlin eta Amsterdamen genuen, eta iparralden ere kontzertu bat egin, eta ja hurrengo astera, badana bertan bera gelitu zitzaigun, ez? Guri eta mundu guztiari. Behintzat badakizu, mal de muchos, consuelo de tontos, ez? Ez dela gure gauza bat, da mundu mailako gauza bat, eta hori gertatu zitzaigun. Behintzat, kontzertu potenteenak egin genituen. Potentenak, ofizialak, hiriburuko aurkezpen kontzertuak, ofizialak, eta hori, baina ja, justu udaberriko birabe prestatuta eta udako birabe herriko jazietan, eta gauzak oso politak urten ziren, festivalak eta bai Espainian zehar, orduan bapatean izan da, egin dugu aurkezpen ofizialak, justo atera ikusi dago jende guztiak. Eta posik gainera, ez? Badago jendea, hori, diskoa atara eta kontzertu bat ere egin ezin egina, ez? Orduan, hori bai dalako sekulako putada, ez? Behintzat zerbait egin genuen. Eta beste askori gertatu izan zaie, diskoa prest izan aurten, baina ezin atera. Bai, atera dute, eta aterako dute, ze azkenean disko bat zenbat denbora mantendu aldozu, ez? Zuk abestiak dituzu eginda aspalditik, diskoa grabatuta, hori ezin dozu eskuetan izan. Agian, disko hori argi dago galdu egingo dela bere bira, baina disko hori atara egin behar da, eta jendeak hori egiten du, ez? Azkenean badugu belako bat, zelan atara zuten, martxoan atara behar zuten uste dut, eta gero azkenean abuztuan Grisesek ere atara behar zuen, eta orain atara dute, bestela ezin dozu bapatean datorren urterako olako kantuak dauz eginda orain dela igual urte bat edo ja grabatuta ez dakizen bat aldiz ensaiatuta, ezin dozu bapatean bizitza horrela egiten dau, eta ja beste idei batzuk joaten dira, eta beti dago kaduzitate bat. Eta musikaren moduan gero ere ezin dutuzu horrek defendatu aurrerago, ez? Azkenean zuretzako zahartuta daude, ez? Eta nire ustez, hemen badaude hori egiten, baina uste dut atara behar direla, eta dauden kontzertu gutxi horiek antzokietan eta publiko murriztuakin horrek egin, eta gainera ez dakigu noiz arte jarraitu beharko dugun rollo bardinakin, ez? Orduan gauzak egiten ibili behar gara. Zuek gainera horretan izan zarete moldatzen lehenengotarikoak, ez? Izan zineten lehenengotarikoak ikusi genituenak sare sozialetan animatzen eta kantatzen. Ostra, eski justo gertatu izan zen, larun baten esan zuten domeka horretan ja etxean gelditu behar ginala. Eta egin zitzaigun supergogorra, azkenean sari sozialak ikusten eta estatu mailan hasi ziren Instagrametik hori da. Instagram live, Google genekien aukera hori zegoela, zuzenekoak egiten, eta guk ez genekien, ez orduan. Larun bat arratzaldea eta igande goiza eman gendun frogak egiten, lortzen gendun hori aurrera eramatea, eta domek arratzaldean egin gendun lehenengoko akustiko hori, ez? Claro, dandanak hor bere etxian, eta telebista, irratia, eta ezakiz zer, orduan, zegoen aukera, zerbait zuzenean ikusteko. Orduan,
Egin gendun. Egin genuen. Gainera entzuten zitzaizuen ezaten, bueno, ez dakigu entzuten ari dan, edo... Bai, claro. Ez aurrera. Ez, eske justo geneukan mobilakin grabatuta, gero beste katxarro batekin ikusten, baina hori gelditu zen, bueno, ekiditu, gara oso tordoak, eta ez dugu asko erabiltzen, orduan horregaitik, baina, bueno, ikasi gendun, gero egin gendun besteren bat, ere bai. Eta oso posik, batean ezagutu indogu pilo bate jente, horren... Bai, gero egin gendun bebai taldekideon artean, bakoitza zati bat grabatu etxean eta hori dana egin, bideoklip bat egin genuen, eta beste akustikoren bat ere, baina ja justo goikoa... Eta elkarrizketak, live modun... Hori da. Bueno, egon dana saiatu gara egiten, azkenean. Ez bakarrik jendeagaitik, egoismo puntu oso handi batekin, ez? Azkenean gure behar izan egaitik, ez? Azkenengo diskoa, atara. Musikaz asko izan daiteke, baina asko izan da ere, dantzagarria dela. Bai. Eta ze amaiz guztiak daudela diskoan. Bai. Horrek izan nahi du. Bueno, guk beti estilo ezberdinak jorratu izan ditugula eta ez garela mosten musika egiterakoan, ez? Gustatzen zaiguna, osea, gustora bagaude zerbait egiten aurrera doa eta berdin zaigu ze estilokoa dan, ez? Badauketuzu ateran bertan abesti oso pop kutsukoak, gero beste batzuk nahiko oso rockeroak eta oso kaineroak soinu aldetik ere bai, eta dantzagarriak ere, ez? Orduan hori da hasieratik egiten ibili garena, ez? Eta hori da diskoan dagoena. Eta letretan gainera jarraitzen duzue elementu naturalei lotuta. Bai, eta beti ere azkenengoko hori ez da betiko gauza bat izan, baina bai, beti era positibo baten errealitatea kontatuz, baina beti aurrera begira eta jarraitu behar hori ez dago beste modurik bizitzan aurrera egiteko, ez? Beti rollo horrekin. Hasi ginen morfina diskotik aurrera, morfina zan hori, batean medikamentu bat, zerbait batean entzuterakoan, eta ez dakit izango zen bere bizimodua, entzuten da benak, eta ez dakit zer, baina batean hori entzuterakoan, zerbait sortu eta behintzat hobeto egoteko. Orduan gero sartu zen era, diskua, eta handik joan ingara purbet osatzen gure abestiekin, hori izan da purbete gure nahi. Bai, hasieran, leheno diskoa oso barrukoak eta letrak eta bai musika eta... iluna ere, bai, zentzu horretan. Azkenean adolescenteagoa, dana betz, existenzialistagoa eta... Honek koloreak ditu letretatik, soinutik, azalera arte. Bai, Fortunek egin zuen eta sekulako lana. Izan pasada bat. Disko horia, gainera. Disko horia. Bai, viniloa, bai. Baina, justo... Aurreko 20 urteko hori Fortunek ere egin zuen diseinua. Eta komentatu genion berriro egiteko. Eta esan zigun, nago gauza berriak probatzen. Zer nahi dozue, gauza berriak egitea edo lehen egiten nuen diseinua. Bueno, zu zerekin zaude gustora. Guztiz aldatu indot nire pelikula eta ontsen hau temperarekin sartuta eta ez dakiz zer. Venga, zu amentxe dekozu tituloa eta ia zer urteten da. Eta bide hori hartu zuen eta gozada bat, zelako koloreak dituen, zelan ikusten dan, superikusgarria da. Jende askorekin inguratu zarete azkenengo diskoa egiteko, aipatu duzu egoin Fortun, baina, lastra egon da, betiko lez, eta arkarazekin ere... Lastra egon zan, maketan egon zan, egin gendun, Tiopeten grabatu gendun premaketa bat, eta lastra gurekin dator beti zuzenekoetan, lastra gure ekipoan parte da. Azkenean, normalean beti jende berdinarekin ibiltzen gara. Lastra egon da gurekin 20 urte, orain furgonetakin eta laguntzan Los Amanezekin gabiltza azkenengoko 10 urteetan, eta Andoni gure ondoan dago beti, Gaizka argiarekin, bideoklipak egiten. Bai, beti... Eta beti sartzen da berriren bat, eta gero urteten da, baina badekogu enborra nahiko potente. Bai, garaten grabatu duzu ez, bai, Kakita Martxelekin, eta, kanpoko produktoreak izan dituzue.
Nik gogoan daukazuekin hitz egiten behin, kanpoko produktore batekin uste dut lehenengo diskoa egin zenutenean, hitz egiten zenutela apur bat kostatzen dela zuk egindako hori kanpora ateratzea, baina gero, behin askatzen duzunean, aberasgarria dela, ikustea buelta hori. Da diskoa eta Arro diskoa Deifalerekin egin gendun, eta izan zen esperientzia izugarria, ez? Daukazu tipo bat egin dituena zure gustokoak diren disko pilo bat The Cure taldearekin, eta hor daukazu zurekin lanean, ez? Hasiera baten beti talde guztiak uste dugu produktore batekin lan egitea kenduko dizula zure bizitzaren parte bat, eta ez da hori. Azkenean da, kanpoan dagoen pertsona batek hobeto ikusi aldu zuk egin duzun hori guztia, ez? Eta kriston esperientzia. Hori da, eta ikasten duzu... lagun bat, ez una mola. Eta badakizu gainera zer lan egin duen aurretik, ez? Badaukazu base bat, horregatik hartzen duzu produktore bat edo beste bat, ez? Orduan sekulako esperientzia izan zen. Egin denuten hori da, eta Arro. Atera diskoa Kanpirekin egin duen, justo berak produzitzen ditu Jorge Dresslerren diskoak, eta baita Betuz Tamborlan azkenengoa berak egin zuen, eta izan da super erresa berarekin lan egitea, oso erresa. Oso harin egin gendun, 7 egunetan dana grabatu gendun, egon gara ohituta hilabete eta piku egoten estudioan, eta izan da dana astebeten, oso sintonian egon zarete? Bai, eske oso erresa da berarekin lan egitea, ditu detaile batzuk oso txuloak adibidez, ez? Ez zait irtetatzen hitza, baina kagada bat egiten gendunean toma baten, berak zaten zo, entzun dute, bueno, un misterio eskutsatu. Había un misterio, ez? Eta hori, askoz ere hobeagoa da esatea, sekulako kagada egin duzu, ez? Da, es un misterio da, bueno, bale, errepikatuko dugu orduan, ez? Eta oso gustora egon gara. Giro ederra sortzen du sortzeko. Bai, oso erresa izen zen dana. Eta gero, bueno, diskoan pista guztiak hartu, eta Nueva Yorkera bidali zituen, eta gero hasi ziren, abestiak kailegatzen, nahasketak kailegatzen. Nasketan Antxe eta deitzen da, ekoizleak. Hector, baina zait ateratzen abizena, ekeda bai. Oindia, karo, azaroan aterata, baina Kanpi berak justo egin zuen kontaktua justo nasketan egite zituenarekin, eta gero guri bidali entzun dut hau oso ondo dagoela, eta emetik aldatuko dugu zuek zer ikusten duzue, eta izan zen aste bat edo pare bat aste, batean entzuten abestian Nueva Yorketik ekarritakoak, eta batean agian igual moldatzen ginen edo saiatzen ginen. Aldatzen genuen pizka bat, zatiren bat hau ez dakigu ondo dagoen, buelta bat eman, eta esan bidali, baina lehenengo abestia duzitzaiguna kea izan zen, sekulako soinuarekin guretzako izan zen, puta madre, eta lasaitu ginen, azkenean tenso zaude. Ez dakizu. Claro, munduan beste kaldean dago, eta joan behar da, eta torri behar da bueltan, ez dakizu, ez dozu pertsona hori ezagutzen pertsonalki, orduan beti da paranoia bat, baina super pozik. Kanta horiek nola entzuten zenituzten heltzen zirenean? Elkarrekin, bakoitza bere bolara, taldekideak elkartu... WhatsApp bidalita, lehenengo bakarka, gero danok batera, gero berriro danok batera, kotxean, lokalean, Sanperi estudioa eskatu entzuteko leku guztietan. Osea, heltzen da momentu bat guk behintzat diskoa ateratzen dugunean, leku guztietan entzuten ditugula gure abestia, gelditu gabe. Diskoa atera aurretik. Aurretik eta diskoa atara ostean ere bai, hasiera baten. Da, como... oso intensoa. Zu grabatzen dozu, eta gero nahaztu orduko, batean, kriston diferentzia dau, nivelaz egun nola jartzen diren. Eta mentxe badauze nahazteko pilo bat jende oso onak direnak. Baina gertatzen da, estatu batuetan burue dauzapur bete zoratute bai. Eta horretarako arriskatu behar dozu asko, eta batean, heltzen zitzaizu batean, nasketa, eta hau sekulako oso altua, batean bestea jaitsita, eta egiten dozu, ostras, batean, eta hori da onena. Zube, euki behar dozu burue nahiko zabal eta argi. Bestela, zu beti entzun dozu, dana neurri batean oso politota, eta batean hauek entzuten da, eta batean bajue topera, edo batean ez dakite platu bat ez dakit nola, reberra eta naztuta dilai bategaz eta iten dau emetik ara, jolasten dabe gehiago, eta gu gara apurbet beldurti apurbet gehiago. Beldurti baina da berean
konfiantza handia eduki behar da. Bai, Inguruan konfiantza ta- handia, eta horiek dauz egunero, koizten gauza pin-pan, eta dauz, en plan, como ta. Baina horre gauzak egin behar dira. Ze Claro, azkenean claro, bestela, guk beste gauza guztietan oso bardintxuak gara. Ekipo bardina, taldekide bardina, bikoteak ere bardinak, osea gara oso, orduan horrelako arriskuak hartu behar ditugu ere gauzak aldatzeko, bestela ez da ezer aldatzen. Eta gauzak aldatu egin behar dira pixka bat. Eta sustoa ere sentitu behar da tripan ere bai. Eta horrelako gauzak egiten hori sentitzen da. Ez zirrara bat eta emozio bat. Aipatu duzu gauza bat garrantzitsua eta agian kuriosoa dana gure inguru musikalean edo kilometro asko egin dituzue elkarrekin gauza asko pasa dituzue, Bai. laurok. Bai. Eta jarraitzen duzue laurok. Bai. Nola lortzen da hori? Bueno, ez dut uste dagoenek formularik, azkenean gauzak funtzionatzen dute, ez dute funtzionatzen, baina bai, beti kontutan izan dugu, soka tiratu egin behar da, baina ez asko, bestela apurtu egiten da, ez? Orduan jolas hori eduki dugu, bai gure familiakin, bai gure artean, bai guztion familiekin, ez? Sokatik tiratu behar da, baina suabe. Asko tiratzen bada apurtu egiten da, eta ez duguna nahi da apurtzea. Orduan, beti ibili gara, azkenean danak eraman behar dugu erritmo berdina. Eta hori da, norbaitik behar badu erritmoa jeitzi, erabakitzen da erritmo hori jeistea. Zer erabaki algendun, ez, ni banoa beste erritmo batera. Orduan, aldatu behar dira gauzak, ez? Sortea ere, bai. Baina ikusten dozunean zure inguruko taldekuak batean gura mantentzen dela eta nahia mantentzen dela eta batean oztopoa dela familia, denpora, lana edo ez dakiz zer bat egiten dugu. Venga, jatxiko dugu pistoia eta ikusiko dugu gure zea maizeko trajektoria eta hori da luzerako, ez gara proiektua. Orduan, agian igual joango ginateke batean gehiago Madrilela eta Barcelona eta Londresera eta ez dakiz zer. Baina batean horrek batean askotan, segun zen momentuan da oso garestia taldera entzako. Ez diru aldetik, baizik eta desgaste aldetik. Desgaste, denbora eta familiarteko. Edozein bikoteetan. Hori neurtu apurbe eta helburu berdinarekin joan, ez? Bai, azkenean, batzuetan harinago joan behar da, argi dago, aprobetxatu momentu horrek gehiago eta kaina gehiago sartzeko, baina behar izana dagoenan pizka bat gelditzeko, gelditu behar da. Mende laurdena egitera bidean zarete. Jode, egia da. Jarrai desala. Eta bide honetan ikusi izango zenituzten zuen kutxunak, euren bide propioa egiten, ez? Eta gutxi bai izan diezue egan egiten. Bai, justo, badakizue, neguaian data abestiana izan zen sekulako hostia bat, eta horrek jarraitzen du bere bideakin. Pio bat ikustaldi ditu bideoak oraindik, jarraitzen du mezuak eta mezuak heltzen zaizkigu mundu mailako leku ezberdinetatik adibidez, eta bera bakarri du, zenbat bertsio egin diran, zenbat koroetan, leku guztietan, ez? Guretzako hori da gozada bat, edo elektrizitatea moduko abesti bat, guretzako beti oso garrantzitsua izan dana, orain dela gitxi konfinamenduan egin gendun horrelako inkesta bat, opari batzuekin, zein zen jendean abestirik gogokoena eta elektrizitatea atera da. Guretzako hori ere oso emozionantea da, ez? Orduan, baina hori guretzako oso garrantzitsua izan da beti abesti hori, eta ematen zuen igual, neguak kendu ziola postu hori, ez? Eta ez da horrela izan, ez? Orduan, azkenean, abestiak egiten ditugu, gureak dira eta gureak sentitzen ditugu, eta emozio handiz jotzen ditugu oraindik ere, baina ikusteak bakoitzak bere bidea egiten duela, hori da harro egoteko gauza bat, eta emozio handiz hartzen dugun gauza bat, ez? Eske gozada bada. Eta zuen kantako holtzaratzen dituzuenean, gainera aukera izan duzue beste jende batekin, eta beste hainbat abotzekin batera holtzan igotzeko. Bai, hori dana hasi zen Fer Saturdaiko jendeakin, deitu ziguten egiteko banko de alimentosentzat kontzertu bat dirua lortzeko eta zakizer, eta zan Euskadiko Orkestra Sinfonikoakin. Fernando Velázquezek egingo zituen gure 3 bertsio, eta guk egin behar genuena zan, kantatu eta jo. Txoiazo, gozada bat. Eta egin gendun,
izan zen pasada bat, oso Kristono gustora. paria izan zen, justo garai horretan gauz 20 urteko zerbait prestatzen, eta batean, justo egin genuen diskorretarako, gonbidatu DJ batzuei eta artista batzuei gure abesti tipikoak edo haien gustoko zirena moldaketak egiteko. Eta batean genukan justo kafean txokiko kontzertu oso berezia, konbidatu askorekin, eta batean hori bi gauz eta batean ja hirugarrena lotuta Euskadiko Orkesta Sinfonikoarekin bideoa grabatzea supertxulo dagoena. Ona, 20 urte justo ondo ospatzeko disku eta DVD bategaz, ezina proposa. Eta sortea izan gendun, Sefer Saturdeikoek ere eraman gituzten Eskoziara, eta han jo gendun ere elektrizitatea eta negua jondata Glasgowko orkesta batekin, aukera izan gendun hori, osea, beste esperientzia bat brutala, eta gero ere, urte berean egin genduen, pasan urtean izan zen, 1000 hotzekin eta Bilboko bandakin ere, elektrizitatea eta negua jondata jo, ez? Orduan da superemozionantea, ez? Guretzako hori da txoiazo bat. Horrekin geratuko gara. Eskerrik asko Piti eta eskerrik asko Aiora Renteria. Zuei. Eskerrik asko zuei.